eta aldarrikatzea izan zen. Biziraun duzu honean, biziraun duzu txarrean, biziraun desastrean. Ustekabeko bira dramatiko bat, eta ara orain zer bihurtu zaren. Anomalia izu bat zoriontasunaren erradikalizazio fase baten. Naiz nigandik gehienari dena urruntzen. Putzu batean islatutako lainoak bezala lokatzartean talereran. Hor gaude argi ikusten duzun bezala, zure betazalak ireki gabe. Itzen uolde etengabe bat, bere urak azitazi, aizen fada ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu baldin bagara, geure lurra. Zubiak sortzen, jaikitzen da erortzen. Ikasi dugu urratsak elkarlotzen. Hortzarra darizu, eskua urretik. Zerbait esan nahi dizu, desagertu aurretik. Paper batean marraztutako txoriak bezala gela barnean taleregan. Hor gaude jaio berrien lehen irria, oraindik mundua ikusi gabe. Itzen uolde etengabe bat, bere urak azitazi, aizen fada ezin duzuna, besoekin geldiarazi. Nor mugatzen du lurra, nor bukatzen du lurra, geu baldin bagara, geure lurra. Zubiak sortzen, jaikitzen da erortzen. Ikasi dugu urratsak elkarlotzen. Hortzarra darizu, eskua urretik. Zerbait esan nahi dizu, desagertu aurretik.
Badator, 23. korrika. Zure herriko kilometroa ikusi nahi duzu? Erreserbatu ezazu 11ko web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu, irubebikoitza 11.eus/23 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. 11, zure begirada, gure begirada. Nik Ez dut inoiz izango urreko mugikor bat, inoiz ez mugikor berri bat, hilean oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Eko, bete. Itzali. Aiene, bizikleta. Eguneroko keinu txikiekin energia aurreztu dezakegu. Sektore publikoko langileak grebara daituta daude gaurko Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Denera 150.000 behargin baino gehiago. Urterdiko epean egiten duten 3. lanuztea da. ELA, LAB, Comisiones Obreras, SK eta Steilas sindikatuek deituta. Manifestazioak eguerdian egin dituzte Bilbon, Donostian eta Gasteizen eta antolatzaileen hitzetan orain arteko jendetsuenak izan dira. Izan ere, denera 28.000 lagun elkartu dira. Horregatik Eusko Jaurlaritzari eskatu diote jarrera aldatu eta eurekin negoziatzeko. Itxasontzi bat itxasoratu da egunotan Muru eta Ontziolatik Urdaibain. Eta inguru horretan egin asmo dute museoaren proiektua salatzeko baliatu du aukera Stop Guggenheim Urdaibai plataformak. Zenbait ekintzaiek pankarta erraldoi bat zintzilikatu dute horretarako Ontzia. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak tramiterako onartu du Eusko Jaurlaritzako Espainiako etxebizitza legeari jarritako helegitea. Autonomia erkidegoen eskumenak urratzen dituelakoan ipini zuen helegitea Jaurlaritzak. Ez dira legearen aurka egin duten bakarrak, besteak beste Kataluniako Generalitateak eta Galiziako Xuntak ere helegiteak aurkeztu dituzte. Frantziar barne ministro Gerald Darmaninek Korsikako ordezkari politikoekin akordio instituzional zabala iragarri du martxoaren 11 astelehen gauean Korsikarako autonomia estatutu bat aitortzeko. Uharteko agintariek eta Frantziar gobernuak pasaden irailean abiatu zuten prozesuaren ondorio litzateke. Abiatu da Zipretik Gazarako itsas korridore humanitarioa zeharkatuko duen lehen ontzia. Goizeko 8:30 eman du berria Open Arms gobernu kanpoko erakundeak sare sozialetan. Hala, itsas korridore humanitarioa ireki izana goraipatu dute zerrendako giza larrialdia arintzeko balioko duelakoan. Erika Mugartegi eta Maialen Aldazabaldira 2024ko Euskotren Winter Serieseko txapeldunak Kastelenean Durangoko Eskurdi pilotalekuan jokatutako finalean Elena Barrenetxea eta Araile Jardi 3 jokotan menderatuta. Erikak eta Maialenek ala markagailua irauli dute finalandian. Aurkariek aurreneko seta irabazi dute, baina txapeldunek berdinketa lortu dute bigarrenean eta hirugarrenean gehiago izan dira txapela jatzi. Baino lehen. Gabon guztioi, gaurkoan eguneko argazkiarekin hasiko gara. Sindikatuen arabera erantzun zabala izaten ari da langile publikoen grebak. 28.000 lagun inguru elkartu dira manifestazioetan. Ortuzarrek esan du ulertzeko oso zaila dela greba eta nabaria dela bozen atarian EAJ-ari kalte egiteko duen asmoa.
Euskal Autonomia Erkidegoko arlo publikoan deituta dagoen greba, lehen orduan bildutako datuak oinarri hartuta, jarraipen zabala izaten ari dela azpimarratu dute sindikatuek. 11:00 abiatu egin dira manifestazioak EAEko 3 hiriburuetan. Sindikatuek zabaldutako ohar bateratuaren arabera, jarraipena oso zabala da, hezkuntzan edota udal eta foru esparruan, eta zabala garraio publikoan. Osakidetzari dagokionez bestalde salatu dute gutxieneko zerbitzuek guztiz baldintzatuko dutela lanuztearen arrakasta. Zerbitzu publikoaren alde, adostu soldatak eta enplegua hemen, lelopean deitutako lanustea sektore horretan azken hilabeteotan deitutako 3. da. Urriaren 25 eta abenduaren 19 kolektibo beraren artean egindako greben ondoren. Greba horren bidez, sektore publikoaren lan baldintzak salatu nahi dituzte deitzaileek. Izan ere, erosteko ahalmenaren galera 8%tik gorakoa izan da azken 2 urteetan. Eta behin-behinekotasunak muga historikoan dago, 144 iritsi baita. Horregatik, aurten soldata 10% igotzea eta behin-behinekotasuna 8%ra jaistea eskatzen dute. Osakidetzan ezarritako gutxieneko zerbitzu gehiegizkoak salatu dituzte sindikatuek. Diotenez, horiek guztiz baldintzatuko dute jarraipena. Izan ere, euren ustez, milaka langileeri greba eskubidea ukatu zaie. Zerbitzu publiko indartsuak behar ditugula, lanpostuak egonkortu behar direla, sortu eta egonkortu behar direla, erosalmena berreskuratu behar dela, eta batez ere kalitatezko zerbitzu publikoak behar ditugula. Bai. Gaur ere, milaka langile publiko atera dira kalera, zerbitzu publiko kalitatezkoak, euskal zerbitzu publiko kalitatezkoak aldarrikatzeko. Administrazio orokorrean eta justizia administrazioan jarraipena aurreko deialdikoa baino zabalagoa izan da, baina herrialdeka eta esparruka aldakorra da. Dena dela, azpimarratu dute udal eta foru erakundeetan izaten den jarraipen oso zabala. Sindikatuek euskal sektore publikoan soldata igoerak eta enplegua negoziatzea eskatu dute. Madrilgo gobernuak adierazitakoak baldintzatu gabe, eta beste aldarrikapen batzuen artean, 2024ko langileen kolektiboerentzako 110% soldata igoera eskatu dute. Baita langileen lan kargak arintzea eta lanaldi asteko 32 ordura murriztea ere. Sindikatuen arabera, agintari politikoak sektore publikoko langileengandik eta herritarrengandik oso urrun daude. Gasteizko herritarrek eta erakundeetako ordezkariek hiriburuan gertatutako hilketa matxista saiakera gaitzetsi eta arbuiatu dute gaur. 31 urteko gizonezko batek labanez eraso zion bikotekideari Arriagalakua auzoko etxebizitza batean. Gasteizeko udalak azken eraso matxistaren aurka biktima babesteko ekimen bat martxan jarri du. 31 urteko gizonezko batek martxoak 11an astelena bere bikotekidea erailtzeko saiakera egin zuen, emakumea zaurituta utziz. Hori dela eta Gasteizeko plaza berrian 5 minutuko isilaldia egiteko deialdia egin du udalak. Biktimari eta ingurukoei babesa adieraziz. Udalak eraso matxisten kontrako protokoloa abian jarri du, biktimari beharrezko baliabide guztiak eskainiz. Udalak adierazi duen bezala, garrantzitsua da eraso hauek arbuiatzea eta biktimari babesa adieraztea. Beti salatu behar direla horrelako ekimenak. Nik uste dute gure gizartean errotuta dagoen matxismo homizida hau nik uste dut salatu beharrekoa dela. Eta baita ere, esan arrazoi asko daudela, ez? Gizartean oraindik ere egon badaudela hainbat kontu kulturalak, hezkuntzaren arlokoak baita ere. Emakumeen aurkako erasoei erantzun ematea ezinbestekoa dela argi utzi du udalak. Erasotuari beharrezko arreta emanez eta neurriak bermatuz. Eraso hauen aurrean prebentzio neurriak garatzen jarraitzea bereien helburua dela adierazi dute. Gasteizeko mugimendu feministak ere erailketa matxistaren saiakeraren aurrean mobilizazioa deitu du ostegunerako. Martxoak 14a Virgen Blankan 7:30. Urdaibai Stop plataformak eta Busturialdeko hainbat gizarte eragilek Bilboko Guggenheim museoaren edapena eta museoa eta eraikitzeko azpilokoak daudela salatu dute. Hain zuzen ere, itsasontzi bat itsasoratu du muru eta ontziolak egunotan Urdaibain eta hau gaitzetsi dute prentsaurreko batean. Gurean dugu Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea. Arratsalde on, Eider. Arratsalde on.
Esan bezala, itsasontzi bat itsasoratu du egunotan Muru eta Ontziolak Urdaibain, inguru giro horretan prentsaurrekoa egin duzue, azaldu iguzu. Zer da zehazki Ontziola hori eta norena da? Bueno, Muru eta Ontziola, 1953an Frankon gobernuak emandako kontzesio bati esker kokatuta dago biosfera erreserbaren bihotzean. Kontzesio hori epe luzeenerako emandakoa izan zen, 75 urteetarako. Eta epe hori 2018 urtean agortuta dago. Orduan, Ontziola hori badaia 6 urte gutxi gora bera, hemendik kanpo egon beharko litzateke. Eta gaur ikusi dugu, naiz eta 2023ko uztailean Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eta Bizkaiko Foru Aldundiak sinatu zuten hitzarmenean, bigarren puntuan, antiguos astilleros de Murueta bezala agertzen den, iraganeko kontu bat dela pentsarazi nahi izan diguten arren, gaur ikusi dugu Ontziola horretatik zelan irten den Arteaga izeneko barku bat. Ontze momentuan, biosfera erreserbako urak zeharkatzen ari da, eta laster pasatuko da Bermeoko uren aurretik Erandiora bidean. Eta hori guretzako onartezina da. Ontziola hori erauzita egon beharko litzateke, lurrak garbituta eta bere aktibitatearekin jarraitu beharko leuke, baina Erandion, ez Muruetan. Erautsita egon beharko litzateke zuen ustez Ontziola eta garbituta ingurumen hori. Hala ere, Ontziolak bere jarduera aurrera emateko baimena berez badu? Gauza bat da aktibitate lizentzia eta beste bat da lurrak okupatzeko kontzezioa. Kontzezioa agortuta dago, orden gu horretaz ari gara. Ez dauka lur horietan egoteko baimenik. Beraz, lur horietatik kanpo egon beharko litzateke, eta hori da guk eskatzen duguna, bere aktibitatearekin jarraitu dezala, bai, baina jarraitu dezala Erandion. Antze dauka bere enpresaren zatirik eta handiena, beraz, antze jarraitu beharko leuke. Ontziola eraikinaz gabiltzala, Foru Aldundiak Ontziola erosteko asmoa adierazi du. Nola da hau posible, zer egin nahi dute? Nola dan posible, herritarrei hile hartuta. Lurroiek, kontzesio batekin emandako lurroiek, Estatu Espainolaren lurrak dira. DPMT esaten dana, Dominio Publiko Maritimo Terrestre dalakoa. Orduan, horrek esan nahi dau guztion lurrak direla, kostaz lurrak dira. Orduan, beraien balio katastrala 0 eurotakoa da. Orduan, gu galdetzen duguna da, Elizabeth Etxanobek esaten dagoenean, están estudiando la compra del solar que ocupe el astillero, zer erosi nahi dute. Astilleroak hor gauza bi bakarrik ditu bereak direnak. Eta bat dira eraikinak, eta bestea izango litzateke kutsadura. Eta hitzarmenean ikusi dugunaren arabera, bai eraikinen eraizketa eta bai kutsaduraren garbiketa, astilleroak egin beharrean, herritarren lepo egitea hitzartu dute Mitekok eta Bizkaiko Foru Aldundiak, beraz hori onartezina da eta herritarrek hori jakin egin behar dute. Azkenik, hauteskunde kanpaina hasi berritan, zer esango zenieke entzuten gaituzten politikariei? Arduraz jokatu beharko luketela, ze beraien burua aurkezten dutenean hauteskunde batzuetarako, herritarren eskumenak zaintzeko eta herritarren ongizatea zaintzeko aurkezten dira. Eta ez herritarrei hile hartzeko eta beraien helburu politikoak lortzeko. Kasu honetan, enpresa pribatu bi ditugu, bat Nueva Yorkeko Guggenheim frankizia eta bestea Muruetako astilleroa, biak pribatuak. Eta batari behar dituen azpiegitura guztiak eskainiko zaizkio diru publikoarekin, Guggenheim fundazioari, ona etorriko da, eta hemen azpiegitura guztion diruarekin prestatuko zaizkio, eta Astilleros de Muruetari lurra garbitzea parkatu egingo zaio, eta eraikinak eraiztea be parkatu egingo zaio, eta guztiok ordainduko dugu, beraiek ordaindu beharko luketena. Europako legeak esaten du, el que contamina paga, eta hori indarrean dago, beraz, borondate falta dago agintarien aldetik, ze hori efektibo egin beharko litzateke eta martxan jarri beharko lukete eta ardurak eskatu tokatzen zaizkionari. Entzun dezatela politikariek, Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideak esandakoa. Esker mila, Eider.
Eskerrik asko zuei. Guggenheim Urdaibai stop osatzen duten elkarte eta gizarte eragile guztiek gogor salatu dute berriz ere Bilboko Guggenheim Museoaren edapena Busturialdean. Horretarako Muruetako ontziolan uretaratuko den itsasontziaren egoera salagarria azpimarratu nahi izan du Eider Gotzik. Gaur hemen bildutako elkarte eta gizarte eragile guztiok berriro gogor salatu nahi dugu Bilboko Guggenheim Museoaren edapena Busturialdean. Horretarako gaurko eguna aukeratu dugu, Muruetako ontziolan itsasontzi bat ureratuko denean. Foru Aldundiak ontziola erosteko asmoa adierazi du. Alabaina hori erosteak ez dauka inongo zentzurik. Eta eraikinaren eraizketa zein lur kutsatuen garbiketa herritarron diruarekin egitea onartezina da. New Yorkeko Guggenheim frankiziari bere negozioa handitzeko behar dituen azpiegitura guztiak doain eskainiz. Horretaz gain elkarteko kide eta bozeramaileak Urdaibaiko biosfera eta erreserba babesten duten lege eta normatibak aldatzeko dauden ekimenak mai gainean jarri nahi izan ditu udal, ministro, foru eta hitzarmenei Urdaibai ez dagoela salgai gogoratu. Proiektu hau bideragarria egitea, helburu duten lege eta normatiba aldaketai ez. Ingurumen eta ekosistemaren integraltasuna arriskuan jarri dezaketen jokabidei ez. Eskualdeko herritarren ongizatea, kultura eta etorkizuna mehatxatzen duen proiektu turistikoari ez. Guggenheim Urdaibai proiektua, stop. Prentza aurrekoan gogorarazi dute Urdaibaiko eskualdeak marko legal berezia duela eta herritarren eskubideak bermatzeko araudiak errespetatu behar direla. Hezkuntzari dagokionez, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak gaur hezkuntzako ratioen murrizketekin jarraituko duela jakinarazi du. Nafarroako hezkuntza sistema publikoak datorren 2024-2025 ikasturtean ikasle kalte beren volumen handiena duten ikastetxetan haur hezkuntzako geletan ratioak murrizten jarraituko du. Guztira 3 urte beteko dituzten 5.221 haur sartuko dira datorren ikasturtean Nafarroako hezkuntza sisteman. Aurreta lehen hezkuntzako ikasleak onartzeko ohiko prozesua martxoaren 18-tik 22 bitartean eginen da. Onarpenerako behin betiko zerrendak apirilaren 30ean argitaratzea aurreikusten da eta matrikula egiteko ohiko epea ekainaren 17-tik 21 bitartean. Hezkuntzako Kontseilari Carlos Jimenok eta Departamentuko Hezkuntzako Zuzendari Nagusi Gil Sevillanok jakitera eman dituzte aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako bigarren zikloko irakaskuntzak egiteko Nafarroako Foru Erkidegoko ikastetxe publikoetan, naiz itunpeko ikastetxe pribatuetan, ikasleak onartzeko ildo nagusiak zeintzuk diren, eta ni publikokoa naiz lelopean, egun hauetan edatzen ari den eskola publikoari laguntzeko publizitate kanpaina aurkeztu dute. Carlos Jimenok adierazi duenez, ikasleen banaketa orekatuagoa bilatzen saiatuko dira. ACNEAE indizea kontutan hartuz. El Departamento de Educación ha determinado para el próximo curso 24-25 una disminución de la ratio de 20 alumnos o alumnas en el primer y segundo curso del segundo ciclo de educación infantil y a 22 alumnas o alumnos en el tercer curso del segundo ciclo de educación infantil en los centros educativos y modelos lingüísticos que, a fecha de la elaboración del índice de alumnado con necesidades específicas de apoyo educativo, tengan un índice negativo, es decir, que cuenten con un volumen de alumnado vulnerable superior a la media de su respectiva área de influencia. Ratioen murrizketa progresibo bat da eta ikastetxeen sarean edatuz doa 3. urtez jarraian. Helburua da ikasleek gehiago eta baldintza hobeagotan ikastea, ekitateari lotutako ratioen jaitsiera mailakatuz eta ikastetxearen beraren ekitate eta berrikuntza eraldatzailearen irizpideak kontuan hartuta. Gai salatuz BDZ kolektiboak Palestinako genozidioa salatu du ekintza baten bitartez Iruñeko katedralean. Ikusi. Gaur goizean BDZak pankarta bat jarri du Iruñeko katedrala den dorre batean Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatzeko.
2004az geroztik gizarte zibil palestinarrak Israelgo estatuari boikot zigor eta desinbertsio kanpaina bat, BDS ingelesezko sigletan, aplikatzeko sortu zuen kanpaina bat da BDZ. Urriaren 7 asteartero bezala BDZ-ak deituta arratsaldetan elkarretaratzeak egiten dituzte Palestinari elkartasuna adierazteko eta Gazaren aurkako sarraski sionista salatzeko. Israelekin harremanak haustea zigorrak Israeli boikot bezalako lelopean. Gaurkoan elkarretaratzea ez ezik goizean Iruñeko katedraleko dorrera igo dira eta pankarta bat irauli dute Israel genozida jartzen duena. Behan elkartu diren pertsonak Palestinaren aldeko oihuak egin dituzte, Palestina askatu bezalako oihuekin. BDZ-ak Israeli berriro ere sueten askatu dio eta herrialde hebrearrari zigorrak eskatu dizkiote. Ostia kolektiboko laukidea auzipetuak izartear dira arratsalde honen hastapenean martxoak 12 Baionako auzitegian. Ikusi. Proiektu hori ez dugula utzizterat eginen, eta hemen gira horren defentsan engaiatuak osoki. Hemen nahi dugu buig herri hauzitan egiari, pentsatzen dut ez dela tribunaluntan pasatuko buig handi mandienetarik da, eta badakigu untsa justizia horrek nola tratatzen dituzten handi mandiak eta herritarrak. Nazio garela aldarrikatzeko aberri eguneko egitarau oparoa aurkeztu du EH Bilduk. Fernando Barrena EH Bilduren Europako hauteskundetarako hautagaiak eta Oihana Etxebarrieta Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpainaren bozeramaileak agerraldia egin dute gaur goizean Iruñean, martxoaren 31an Nafarroako hiriburuan ospatuko den aberri egunean parte hartzera animatzeko. Barrenak aurtengo leloarekin bat egin izan nahi du eta argi utzi izan nahi du lehenago edo geroago estatu bat izango direla. Honetaz gain, pasaden astean Atarrabiako armarriarekin gertatutakoa salatu nahi izan dute. Horreko astean, ezagutu genuen herriko frontoian dagoen Euskal Herriko armarria kentzera behartu duela Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Atarrabiako udala. Ez da gauza berria historikoki, egoera zailak gainditu izan ditu Euskal Herriak, baina herri gisa gure kultura, hizkuntza eta herria bizirik mantentzeko gai izan gara eta etorkizunean ere gai izanen gara. Espainiako epaitegietatik euskararen eta bere erabileraren aurkako erasoak heldu dira eta bai eta Espainiako eta bai Frantziako estatuek egindakoa salatu nahi izan dute. Espainiako eta Frantziako estatuek ukatu aldigute gure izaera nazionala eta gurea herri bat dela, baina ezkerreko independentistok argi daukagu gurea herria dela, nazioa garela eta gure etorkizuna erabaki nahi dugula. Ambizio eta determinazio kolektiboa daukagu, hori horrela dela erakusteko eta sinetsita gaude lehenago ala beranduago estatua izango garela. Horretarako, gaurtik hasi behar gara lanean eta martxoaren 31ako aberri egunean aukera paregabea izanen dugu horretarako. Bestalde, Etxebarrietak Iruñeko aberri eguneko ekitaldien egitaraua aurkeztu du. Gogora ekarri ditu azken 2 urteetako aberri egun arrakastatsuak eta dei egin du aurtengoa horrelakoa izateko. Manifestazioa, kalekira, kontzertuak eta umeen guneak bezalako ekintzak prestatu dituzte Euskal Herria Iruñera begira jartzeko Etxebarrietak adierazi duen bezala. Etxerat elkarteak jakinaratzi duenez, Iñaki Garces euskal presoa aske geratu da 26 urteko zigorra osorik bete ostean.
Espainiako Auzitegi Nazionaleko 3. zigor salak arrazoia eman dio fiskaltzari eta atzera bota du Manuel García Castellón epaileak ongi etorrien auziko instrukzioa luzatzeko hartutako erabakia. Epaimahaiak oinarri juridikoen falta argudiatu du eta García Castellonek urritik urtarrilera bitarte izandako irizpide aldaketa erradikala kritikatu du. Nafarroan iragan ostegunean Nafarroko nekazari talde bat indarrez Nafarroko parlamentuan sartzen saiatu zen. Honela mintzatu dira politikariak gaia zentzon. Nafarroko parlamentuko taldeak ez dira gai izan ostegunean gertatutakoa gaitzesten duen adierazpen instituzional bat onartzeko. Unai Uhalde Legebiltzarreko presidenteak testu bat aurkeztu du iragan ostegunean nekazari batzuk parlamentuan indarrez sartzeko eta instituzioari eraso egiteko saioa gaitzesteko. Parlamentuko mahaiak eta eledunen batzordeak testua aztertu du. UPNek ez du gertaera hori erasotzat jo nahi izan eta PPek bat egin du interpretazio horrekin. Biak abstenitu egin dira eta Voxek aurka bozkatu du. UPNeko Javier Espartzak nabarmendu du gertaerak irmo gaitzesten dituela, baina ura ez dela eraso bat izan eta ez dituela nekazariak kriminalizatuko. Y yo no creo que sea un asalto. Por mucho que diga el portavoz del Partido Socialista o el presidente del Parlamento que compare con lo que ocurrió en el Capitolio. Pues no, a mí me parece que hay unas diferencias más que importantes. Es decir, para mí un asalto es algo que está planificado, que está estructurado, que se quiere entrar en un edificio para tomarlo y mantenerse dentro, por la fuerza, evidentemente. EH Bilduko Laura Aznalek manifestazioak zilegiak direla adierazi du, lehen sektoreak aldarrikatu dituen zenbait gauzekin bat egin dutela gehituz. Hala ere, ostegunekoa salatu nahi izan du. Lehen sektorea balioetsi dugu eta bere aldarrikapen batzuk partekatzen ditugu. Baina ostegunean gertatu zena ez da modua, ez da bidea. Nekazari batzuek izan zuten jarrera arbuiatzen dugu eta horregatik guk babestu dugu aurkeztu den adierazpen instituzionala. Zoritxarrez ez du aurrera egin eskuinak ez duelako babestu. Beraz, parlamentuak ez du adierazpenik onartu, eskuinak ez baitu ostegunekoa erasotzat jo. Nafarroatik Arabara udara arte luzatuko da autoglas glabistako itxieraren prozedura judiziala gutxienez. Azken berrien arabera ekainaren 18 luzatu berri dute hainbat pertsona eta enpresari oraindik ez dietelako auzia bertaratzeko eskaera bidali. Guardian multinazionalak glabista enpresaren egoeran duen erantzunkizuna zehazteko epaiketa ekainaren 18 arte atzeratu da. Aiaraldea.eus komunikabideak aurreratu duenez, martxoaren 19 deituta zegoen epaian parte hartu behar duten hainbat pertsona eta enpresek oraindik ez dute auzira bertaratzeko agindua jaso, prozesua atzeratuz. Auzian, Guardian multinazionalak Laudioko glabista enpresaren desegitean izan duen erantzukizuna epaituko da. Guardian lantegiaren jabea zen, Parter Capital inbertsio funtsari saldu baino lehen. Funtsak enpresatik atera nahi du orain, baina lantegia kokatuta dagoen lursailak Guardianen jabetza dira oraindik, eta honek ez ditu lurrak saldu nahi. Epaiketa inpugnatzeko eskaera egin zuen Guardianek. Eskaera hau atzera bota du orain epaileak, hortaz multinazionalaren erantzukizuna aztertuko da. La jueza ha entendido que los motivos y las alegaciones que daba Guardian no tienen sentido alguno, lo ha desestimado, entonces el juicio sigue para adelante.
Gauzak horrela, Glabistako 240 langileren lanpostuak arriskuan daude. Momentuz, enpresa iraungitzeko enplegu erregulaziorako espedientaren tramitazioa etenik dago. Epailaren aginduz, Guardian eta Parter Capital enpresek eskatutako dokumentazioa aurkeztearen zain. Nosotros pues vamos incluso por el camino de la contrato de compra-venta fraudulento, digamos, ¿no? De la compra fraudulenta de la empresa. Pues si no entregas la documentación, pues da por hecho que es una venta fraudulenta y bueno. Bien bitartean, euren lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin aurrera jarraitzen dute Glabistako langileek. Nazioartean, Korsikaren autonomiarako akordioa iragarri du Frantziar gobernuak. Le gouvernement de la République a obtenu un accord forcément qui attend d'être confirmé par le Parlement, où il n'est fait mention d'aucune de ces lignes rouges qu'il avait fixées dès le début, ni le peuple, ni le statut de résident, ni la co-officialité de la langue. Ce n'est pas la Constitution qui fixerait les champs de compétences, mais bien la loi organique, ce qui permet d'avoir pour le Sénat le dernier mot sur les compétences que nous déléguerions à la collectivité de Corse. Gazan ere ekin diote Ramadanari zuetenik gabe eta muturreko gosearekin. Mexikok estatu batuen harresi izena jasotzen du migratzaileei buruz hitz egiten denean. Azken urtean, ACNURren ikerketa baten arabera igo eginda segurtasun ezagatik edo indarkeriagatik jatorrezko herrialdetik ihes egitea erabaki duten pertsonen kopurua. Gaur, zenbakikin egoeraren argazki orokor bat egingo dugu. Bero Satrustegi. Azken urteotan, Mexiko zeharkatu nahi duten pertsonen kopuruak gora egin du. Nazio Batuen errefuxiatuen agentziak iaz egindako monitorizazio baten arabera, modu irregularrean sartu ziren pertsonen 51%ak segurtasun ezatik edo indarkeriatik egin zuen ihes jatorrizko herrialdeetatik. 2022an 100%koa zen. Urtebetean asko hazi da jatorrizko herrialdeak bi arrazoi horiengatik uztea erabakitzen duten pertsonen kopurua, ikusten duzuen bezala. Gainera, iazko datuen arabera, 154 esan zuen euren herrialdetara itzuliz gero zuzeneko mehatxuei egin beharko ziela aurre. Egoeraren argazki orokor bat egin dezazuen eta zenbakiekin jarraituta. Ia 60% adierazi zuen euren bizitza, euren segurtasuna edo askatasuna arriskuan egonen liratekeela jatorrizko herrialdera itzuliz gero. ACNURrek argitaratu berri duen txostenak ebaluatzen ditu migrazio fenomeno berriak, hortxe jaso dute, Ekuadorreko egoeratik ihesi joan direnen egoera eta egiteko erabakia zergatik hartu duten ere zehaztu dute. Bai eta Haitiko krisia ere, Karibeko uhartea utzi dutenen 72% esan du, migratu zutela enplegu eskasearen ondorioz eta indarkeria egoeraren beldur zirelako. Orain arte,
orain arte egin diren txostenek zioten Eldarien, Kolombia eta Panamaren artean dagoen bidegurutze bat zela ibilbideko zonalde arriskutsuena. Argitaratu berri den txostenaren arabera, migratzaile batek Estatu Batuetako hegoaldeko mugara iristeko egiten duen ibilbide osoa bada Mexiko soilik zeharkatzea bezain arriskutsua. Pentsa, ibilbide osoan mehatxuak, estortxoak eta indarkeria sufritu zutela salatu zuten galdetutakoen 52%. Mexiko zeharkatu zutenen 56% ere halako goraberaren bat sufritu zuten. 52% ibilbide osoan eta 56% Mexikoan. Aldera dezazuen. Gainera, herrialdean dokumentaziorik ez dutenen artean gertakari horiek funtzionario publikoengandik jasateko aukerak biderkatu egiten dira. Mexikok 2023an asilo eskaera ugari izan zituen, historian babes eskaera gehien izan dituen urtea. Izan da, 140.000 pertsonek eskatu zuten babesa. ACNURren arabera gorakada horrek Mexiko kokatu du munduko asilo eskatzaile gehien dituen 5 herrialdeen artean. Txosten honetan jaso dute migratzaileen profila ere. Lehen gizon gazte gehiago joaten ziren bakarrik, orain ordea normalagoa da familiak bidean aurkitzea. Historikoki gehienek Amerikako Estatu Batuak dute helmuga. Aitzitik iaz galdetutakoen 26% Mexikon geratzea erabaki zuen. Bazen behin jaiotza bat, Gasteizko ipuin literarioen nazioarteko jaialdiaren jaiotza. Gasteizko Ignacio Aldekoa kultura etxeak Aldekoa ipuin literarioaren nazioarteko jaialdiaren lehen edizioa antolatu du. Jaialdia martxoaren 13-tik 16 bitartean egingo da. Jaialdia mintzatzeko gurekin dugu Iban Zaldua, jaialdiaren zuzendari literarioa. Kaixo, Iban? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gasteizko ipuin literarioaren nazioarteko jaialdia antolatu duzuelen aldiz, nondik jaio da egitasmo hau? Bueno, pixkat ikusten genuen badaude festivalak, jaialdiak literaturakoak gure inguruan, eta nahiko errotuta daudenak, baina hori idazleen artean askotan komentatzen genuen, baina badago novela beltzaren inguruan, badago literaturaren inguruko gauza, poesiaren inguruko kontuak, eta falta da, ipuinaren inguruko zerbait, ez? Eta alde horretatik, nik aspaldi neukan pixka bat ideia, ni batez ere ipuinlaria naizenez eta generoa ezagutzen dudanez, eta ezagutu ditudalako ere nazioarte mailan hain zuzen ere genero literario honetara dedikatzen diren festivala, zergatik ez egin halako jaialdi bat hemen gure artean, ez? Zein da jaialdiaren helburua? Hain zuzen ere hori, pixka bat aprobetxatuta Gasteizek daukan alde horretatik ondare, ondarea ipuin hiri bezala, besteak beste, kulturetxea, antolatzen duenan kulturetxeak daraman izena horren lekuko izango litzateke, Ignacio Aldekoa, gaztelaniaz 20. mendean ipuinak idatzi zituen figura handienetako badela, eta aprobetxatuta Euskal Herrian gaudela, eta Euskal Herria ere neurri handi batean, ipuin herrialde bezala definitu daitekela, kontrajarrita Frantzia edo Espainia bezalako, herrialde nobeleskoekin hain zuzen ere, eta Euskal Herriak eta Euskal Literaturak jarraitzen duelako izaten potentzia bat, ipuingintza alorrean, pixka bat zentroan jartzea, batzutan mesprezatua edo bigarren mailakotzat jotzen den genero literario hori, helduentzako ipuin literarioarena. Helduentzako ipuin literarioarena. Lehen aipatu duzu Euskal Herria eta baita Euskara ere. Euskaraz eta Euskaratik sortutako ekimena dela diozue, Euskal ipuin literarioaren sorkuntza indartzeko asmoz izan da erabakia orduan, ezta? Esan dudan bezala, nik uste dut ipuinak gure literatura idatzian izaten jarraitzen duen
potentzia nolabait hortik abiatzen gera. Ez gero, programa elebiduna da, noski, badauzka ekitaldi batzuk euskeraz, beste batzuk gaztelaniaz, baina are gaztelaniezkoetan saiatzen gera kanpoko idazleak gurutzatzen euskeraz, idazten duten idazleekin, eta alde horretatik alik eta programa zabalena, anitzena, askotarikoarena, eta orekatuena sortzea izango litzateke pixka bat hor helburua. Zer topatuko dugu ekimenean eta noren eskutik? Bueno, egongo dira, ikusten ari zeate hor agertzen ari diren karteletan eta propagandan, mota guztitako ekimenak, egongo dira mainguruak, non idazleak gurutzatu ingo ditugun, baina ez bakarrik idazleak, baizik eta baita kritikari literarioak ere, kritika literarioaren alorra oso importante iruditzen zaidalako edozein sistema literariotan, euskal sistema literarioan bertan ere, baina badaude ere hitzaldiak, badaude ere tailerrak, ipuingintza lantzeko, eta ipuin irakurraldiak ere, iruditzen zaigulako, ipuinaz hitz egiteaz gain, ipuina gozatzea, zuzenean, irakurraldi batean, musikarekin lotuta, irakurraldi horretan izango dugu, Joseba Sarrenendia, Arkaitzkano eta Aintzane Ausandizaga, eta gurutzatuko ditu kaso horretan Gasteizko musikari batekin, Benize proiektuarekin hain zuzen ere, halako giro bat sortzeko. Bai, zuk esan bezala, sortzaile ospetsuk parte hartuko dute orduan jaialdian, ezta? Bai, nik uste plantela bereziki, distiratsua dela, aipatu ditut adibidez irakurraldi horretan parte hartuko duen jendea, baina ukiko ditugu figura importanteak ipuingintza alorrean, nola diren Tina Valles, edo Ana Malagon, edo Pedro Ugarte, hemen Euskal Herritik, eta baita Isaac Rosa edo Aixa de la Cruz, eta adibidez tailer bat ematen Maria Sunlanda, bezalako, idazle haundia, beraz nik uste dut lujuzko programa bat egin dugu, eta alde horretatik ipuina nolabait goratzeko aproposa izango dena. Luxuzko programa honi begira, esan daiteke irekia dela, hau da, herritar guztiendako irekia dela jaialdia, ez da? Bai, esan bezala, hori, dago zuzenduta literaturan interes minimoa izan dezakeen orori, eta alde horretatik, oso irekia da, Egia da, esaten dudan bezala, novelaren imperialismoaren aurrean askotan bigarren mailakotzat jotzen dela ipuina, eta jendeak adierazten duela ez daukala hainbeste ohiturarik, nik hori konprobatuta daukat, zuzendu izan ditudan irakurle taldeetan, irakurle klubetan, baina behin sartzen hasten zeranean generoan eta bere kodeak eta ulertzen hasten zarenean, jendea errenditu egiten da, eren gozatu handia hartzen ditu, eta sorpresa handiak, ipuin liburuekin, batzutan novelak ematen ez dituen, placer batzuk eskaintzen dituelako, ipuina bezalako, ez dakit ez genero konzentratu, ez kondensatu batek. Hau kontuan izan da, non kontsulta ditzakegu programaren inguruko xehetasunak, eta nola eman dezakegu izena? Bai, hor badago web horri bat, dela Aldekoa zerekin, Aldekoa Festivala, hori berekin, aldekoafestivala.araba.eusen, hor aurkitu daiteke programa, ala euskeraz nola gaztelaniaz, eta, printzipioz, ekimenak, jarduerak, hitzaldiak, mainguruak, irekiak dira, eta apuntatu beharra dago, ez debaldekoak dira, baina apuntatu beharra dago, nik uste dut apuntatu gabe ere ez dela arazorik izango sartzeko, baina bada ez bada hobe da apuntatzea, hor arazoak egon daiteken bakarra zeia betetzen ari zen, hain zuzen ere Maria Sunlandak larun bat goizean, 16an emango duen tailer literarioa, dalako masterclass bat ipuinak idaztearen ingurukoa,
baina besteetan uste dut ez dela arazorik izango, baina beti da hobe bertan gonbidapen bat lortzea ez dena bat ere zaila. Gasteizek ipuinari egindako omenaldiaren inguruko zertzelabak jasota kontuan izango dugu, bihar ekingo diozuela jaialdiari bertan izango gara. Esker mila Iban Zaldua aldeko ipuin literarioaren nazioarteko jaialdiaren zuzendari nagusia. Bale, eskerrik asko zuei. Korrikari helduko diogu jarraian, ostegun honetan martxoak 14 Irunen hitzordu garrantzitsua du Euskal Herriak, bertatik abiatuko baita Arro Herri leloarekin 23. korrika. Hamaika telebistatik jarraipena emango diogu lasterketari, beraz, adibili. Korrikako lekukoa Euskal Herri osoan ibiliko da 23. korrikan, martxoaren 14an Irunen hasi eta martxoaren 24an Baionan amaituz, Lapurdiko hiriburuan. Arro Herri da urtengo leloa euskaraz eta gure herriaz harro gaudelako. Arro Herri izango da leloa, eta horrekin adierazi nahi duguna bada, gure herriaren harrotasuna, euskara aldarri eta euskara nagusi, baina inguruan ditugun beste iritzi eta danok batera eginda. Euskararen aurkako oldarraldi judiziala bizitzen ari den herriak inoiz baino korrikaren premia handiagoa du. Beharra dago, beti dago korrikaren beharra, ez da guk esaten dugu 1980an hasi ginenetik, helburuak berdinak direla eta ondorioz beharra badago, argi dago azararen 4ko manifestaldian ikusi izan, badagoela herri bat, arro dagoena, baina ez konforme. Eta euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko aprobetxatuko dugu korrika hau ere. Ostera 23. edizio honetan erronka txiki batzuk izango dituzte, tartan berrikuntza gisa aplikazio berria aurkeztu dute. Gaur aurkeztu dugu adibidez APP berria eta korrika laguntzailearen kanpaina ere, eta horre pausu bat aurrera egin nahi izan dugu, eta plastiko gutxiago erabiltzearen aldeko apustua eta erronka txiki batzuk hartu ditugu. Martxoaren 14tik 24 Euskal Herri guztia zeharkatuko du 23. korrikak. Maule izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Baiona berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 23. korrikak Irun eta Baiona lotuko ditu. Hala Arro Herri leloari helduta euskaltzalek jantziko dira Euskal Herriko kaleak neguko azken eta udaberriko aurreneko egunetan. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 14an emango ditu lehenengo urratsak Irunen. Gipuzkoan Hondarribitik pasako da eta Lapurdin Barrena murgilduko da ondoren, Hendaian Doniban Eloizunen eta Senperen kasurako. Martxoaren 15ean Nafarroara egingo du salto korrikak, Zuberoara gero, Maule izango da korrikak pasako duen lehen hiriburua. Eta handik beste behin Nafarroa berera salto egingo du Donibane Garazitik igaroz. Baina eguerditik egun amaitzeraino Nafarroan Barrena ibiliko da, Baztan inguruan. Hurrengo egunean Jaurrieta izango du abiapuntu, Ezkarozetik izango zara jaitsi eta eguerdian Iruñera iritsiko da, ordu batak aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du. Martxoaren 17an Nafarroatik Barrena joango da korrika, Artaxoa, Tafaia, Tutera eta Lodosa zeharkatuz. Astelenean berriz Lizarra eta Antzinatzen utzita Arabarantz joko du lasterketak, eguna Gasteizen amaituz. Kanpez, Guardia, Trebiño, Argantzun, Lizarra, Murgia eta Zarate zeharkatuko ditu besteak beste. 6. egunean Tipitapa, Dulantzi eta Guraindik Nafarroara helduko da beste behin korrika. Ondoren Altsasun, Etxarriaran atzen Irurtzunen, Lekunberrin, Leitzen eta Goizuetan ibiliko da besteak beste, eguna Gipuzkoan amaitu arte. Eta martxoaren 20an Gipuzkoako eta Bizkaiko kostaldeak ukituko ditu lasterketak. Oriotik abiatuta barnealdean sartuko da. Zestoa, Azpeiti eta Bergaratik pasa eta gero Elgoibarrere jo eta handik Hondarruruntz egingo du, Bizkaian barneratuz. Kostaldean Barrena Gernikan amaituko da eguna. 8. egunean Bizkaiko kostaldean jarraituko du euskararen aldeko lasterketak eta jarraian Bilbo sartuko da. Gaualdera arte hirian eta inguruan egingo dute korrika. Hurrengo eguna ere martxoak 22 Bizkaian emango du korrikak, naiz eta une batez Araban sartuko den, Artziniega eta Jaraldea bisitatzeko, eta Otxandio izango da Bizkaiko azken herria. Azken aurreko egunean asteburua helduta iparralderat joko du beste behin, Goierritik igarota, azkenik Donostiara heltzeko arratsaldeko 7 aldera.
Eta azken egunean Gipuzkoatik Lapurdirako bidean izango dira, Nafarroara zertxoei sartuta. Igandeko gau eta goizean zeharkatuta Baionara iritsiko da azkenik, eguerdian 12:30 aldera, eta 1:30 aldera egingo dute amaierako ekitaldia. Azterketak euskaraz kolektiboa omendu du aurten korrikak, entzun. 23. korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omendu du. Baxoa eta brebeta euskaraz egiteko 3 hamarkada baino gehiagoan borrokan aritu eta ari diren ikaslei jaso dute korrikaren gorazarrea. Euskara da azterketak euskaraz kolektiboaren aldarria, korrikarena bezalaxe. Ikasle horiei beren bizitzako une erabakigarri batean, baxoa eta brebeta egiteko orduan, azterketak sortutako berezko ezinogonari beste zama bat inposatzen diete. Ikasketetan erabili ez duten hizkuntzan aritzea, frantsesez alegia. Edo nola ere herritar euskaldun gisa dagozkien hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko autua egin eta egiten dute, Frantziako gobernuaren aginduen gainetik, beren notetan kalteak onarturik. Ildo horretan korrikak aitortza egin dio Hondarribian, haien egoera ezagutzera emateko bozgoraioa izan airik. Korrikako arduradunan Elordik aipatu digu honen garrantzia. Zergaitik, badalako borroka bat urte luzeetan ari direna egiten, bai baxoa eta brebeta euskeraz egiteko, ezta? Eta bai gaur egun borroka horretan ari diren ikasleak, baina aritu direnak ere bai, ez? Lan handia eginda transmisioan, Ipar Euskal Herrian, belaunaldi desberdinetan, borroka hori eta hizkuntza eskubideen aldeko aldarri hori aurrera eramateko eta aitortza egin nahi izan diogu korrikaren bitartez. Azterketa euskaraz kolektiboaren lan aitortzeko ekak horigarri bana eman die Estitxu Robles, Salvador, Manes Erdozaintzi, Txart, Piarres Larzabal eta Katjalin Elizalde kolegietako ordezkariei, zein Bernat Etxepare lizeokoei. Seaskako lehendakari Peio Jora Jauriak Beskoitzeko ikastolaren afera salatu du eta oztopo eta traba guztien gainetik euskararen ofizialtasuna eta euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu du. Azterketak euskaraz aldarri librea, gako urratxa biako bidea. Uniformetaz eta segurtasunaz mintzo da Macron. Badiakin barko luke guri intseguritatea sortzen digula ikasketetarako erabili dugun hizkuntzan ez konposatzea azterketak. Berdintasunaz mintzo zaigu eta euskal ikasleok desberdintasunak pairatu behar ditugu. Brebeta edo baxoa bezalako bizitzako mugarri baten atarian, berez ikaslek duten ezinegonari ikasketetan erabili ez dugun hizkuntza batean aritzea inposatzen digute. Guk hizkuntza sistema honetan gure hizkuntzarekiko mespretsua, berdintasun eza eta zapalkuntzak ikusten ditugu. Hauek dira hizkuntzak transmititu behar dituen baloreak, ikastoletan berdintasun, errespetu eta elkartasun baloreetan ezituak izan gira. Azterketak euskaraz konposatzearen aldarria balore horietatik dator. Aintzineko belaunaldiek erakutsi digute bidea, zenbaitetan kantuz eta dantzan egin diogu aintzinen posaketari, beste batzuetan okupazio edo desobedientzia ekintzekin, baina beti maitasunarekin. Gure hizkuntza maite dugulako hartu dugu lekukoako eta korrikan bezala lekuko hori beste belaunaldiei pasako diogu Euskal Herria Euskalduna lortu arte. Gora Euskal Herria Euskalduna! Gora azterketak euskaraz mugimendua! Eta gora korrika! Hizkuntza eskubideen aldarrikapenean egiten duten lanagatik eta borroka hori belaunaldiz belaunaldi transmititzagatik 23. korrikak azterketak euskaraz kolektiboa omendu du. Egiten ari zareten borroka gogorra izan da eta izaten ari da. Izan dadila oroigarri xume hau egindako lanaren aitortza. AEKaren partetik gure esker honez euskaldunon eskubideen alde borrokatzeagatik. Badator, 23. korrika. Zure herriko kilometroa ikusi nahi duzu? Erreserbatu ezazu 11ko web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu, 3 bikoitza 11.eus/23 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. 11, zure begirada, gure begirada.
Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako badakizue kuskuxatu gure sare sozialak edo sartu amaika.eus atarian esnebeltzak eginiko korrikaren abestiarekin bagoaz. Ongi izan eta bihar arte. Guztion lure eta guztion zaru, horregatik maite dugu izugarri, eta gehiago baita ezakegu, bagoaz korrika. Ikastera eta erakustera, bagoaz korrika. Euskaldun izatea bezalako dudarik ez